Kaixo denoi eta ongi etorri Kidiketan saiora. Gaurkoan Iruñeko Carlos Hirugarrena etorbidera hurbildu gara urtero ospatzen den liburu feriara. Irakurle amorratuendako ezinbesteko zita, besteak beste gaur liburuaren nazioarteko eguna ospatzen delako. Orain gaude, Karrikiri elkarteko, dendako, estanean gaude. Karrikiri da, bat, Iruña funtzionatzen Euskararen aldeko elkarte bat, Euskar bizitzeko eta Euskar biziden elkarte bat, eta elkarte horren barruan beste gauzen artean daukagu liburu denda bat, jantzi denda bat, alde zarrean, zaider kalean. Eta, orduan, liburu eguna, liburuaren nazioarteko eguna denez, etorri gara ere Carlos Hirugarrenera geure liburuekin etorri. Eta gure nortasuna liburu denda bezala edo da, gurean dauden liburu guztiak, 189 dendenak euskara direla. Eta daukagu 3-4 liburu, espainoles, galegos, katalanes, edo ingeleaz edo hori, adibes xamarrenak, euskaltzaletasun gauza goxo maitasunez eskaintzen ditute liburuskak. Eta orain emaldien baduzu, estanari voltatxo bat emango diogu, eta esango dizu, zeintzu diren aurten, atera du nobedadeak. Lehenengo aurten, eguberritarago atera zen liburua, xamarren liburuakien biziaroa liburu honek egin aurten liburu dendar, Iruñako liburu dendar elkartak eman diote liburu berenaren zaria. Eta hau, xaloa telebista ikusten duzuen guzti, eskaintzen dizuet liburu honen bidez zure buruari opari eder bat egiten. Eta xamarren produzioatan bere eskaintzen dizuegu ere liburua begira hemen euskara jendea, gure hizkuntzaren historia edo gure historiaren hizkuntza zoragarria edo euskal etxea liburua. Da baita ere hemen, hainbat hizkuntzetan horipean liburua euskeraz, frantzieraz, ingeleraz, katalanez, edo hemen liburu euskara jendea bera, hemen daukazu espainolez, edo horekan, nola proposamen bat horekan liburua, nola berriro Euskal Herria euskalduntzeko proposamen liburu zoragarri bat. Desan dizuan erderaz edo liburua, hemen daukagu, begira liburu zoragarri bat, pequeño diccionario sentimental. Eta liburu hau ere zoragarria erderaz egina dago, baina euskal hitzen inguran ilustrazio zoragarriekin egindako liburu poli bat. Eta antzeko ere da hemen beste bat, hitza politak, edo palabras bonitas, de euskal hitzak zer esaten duten, eta ardaldun bati ere guri begira egoteko maitasunez da respetozko liburu opari zoragarri bat. Hemen daukagu liburuak ez, aurkeztu dizuet. Gero orain nobedadea, Pantxo Irigaraidek, donean garazikoa dela uste dut, atera, ez baigorriarra dela uste dut, atera du eitxauz inguru novela beltz bat, ez atera du. Gero hemen beste bate poesian, Mikel Eitxagur atera du, poesele matxalingo alaba. Bidaiatzen nobedadeekin, hemen begira, hemen daukagu bata Iruñako udalak antolatzen duen egile berrien dago literatur lehiaketa, eta hainbat sari dunen lanekin dago hemen. Pero baita ere hemen zaiakeran, Urtzi Urkizuk Euskal Telebistaren inguruan egin duen zaiakera bat kritikoa Euskal Telebistak ze tratamiento ematen duen gure hizkuntzari euskarari. Gero baita ere, Jose Manuel Odriozolak idatzi duen zaiakera nazionalismoaren alde eta aurka zaiakera pentsarazten duena nazionalismotaz dauden variante guztia. Gero baita ere, hemen daukagu liburu zoragarri bat, idatzita Idoia Torregarai eta Zaldieroak ilustrazioekin egin duten liburuzka bat mikro ipuinekin. Liburu opari ederra bat norberen buruari edo lagunentzako. Gero hemen daukagu Goier Labandibarrek atera duen zo liburu berria,
hemen daukagu ere, Durangorako atera zena Uxo Alberdik eta Begoña Durrutik ateratako Belarriko Kilkerra ipuin motzez osatutako liburu bat. Begoña Durrutik gainera bastandarra duzu aritkunko eta ilustratzaile oso ona. Gero hemen Iruñako bizi den aspalda fikatua dagoen Pello Lizarraldek ateradun lan berria, Lanborroa izenakin. Gero hemen daukagu, Eguberretako atera zena, baina oso ongi saltzen ari garen liburua. Karmele Jaiok atera du Maitasun kapitala. Eta hemen ere obentxe atera berria den katalandar idazle batena da Amaia Palauzak euskaratua Gerezi denbora. Ere bai, zer gehiago, gora mendako Joxan Agirrek ere ateratako gizon barregarriak, nobedade. Eta gero, hemen badago bat, begira, Elezondon biziren berriozar batek abenduan urtarrian aterazun libura mendeko eskubidea. Eta baita ere, orain Iñaki Peixarromanek atera duen lehendakariaren alaba, humorezko thriller bat, aholkatzen dizuedana. Eta gero baita ere, Hilbeltzak antolatzen duen, aurten kaleratu den aurtengo saria, itzulpena dena, Fred Vargasena, eta Hilbeltzako txalapartakoekin batera kaleratako liburua. Augusti hau esan da, hau dira, gizon nobedadeak. Gero hor dago nobedadeak, eta hor dago aurrentzako altxor zoragarria, liburu ilustratuak eta lidaien kalitatezko liburu. Gu garrantzia ematen diogu datozen eskoldun belaunaldi berri kalitatezko liburuak eskaintzen. Merezi dute eta egunen batek jakin dezagun beraiek kudeatuko dutela gure Euskal Herria. Da gero hortik daukaguna baita ere komikiak ere naturzentzako liburuak, feminismo, euskara gintzako liburuak, eta hau da daukagune gure estana. Garrantzia, eskaintzen duguna eta persona humanoa, goxotasuna, eskaintzen dugu maitasuna, eta eskutartean daukagun produktuak ezagutzen dugula, eta gero gizarteak geure artean elikatzen dugula eta normaltasunez bizitzeko. Orduan hoxe ez dago zage haurik esateko. Edertasun hori eta gainera bata bestaren maitasuna edo atxikimendua edo leialtasuna edo horrek funtzionatzen duelako. Duintasunez bizitzeko gogoa eta grina dugulako. Hoxe. Allá no, sí. ¿Cómo? ¿Dónde? Allá no. Hau da Editargi, hau da Nafar argitaletxeen elkartea, eta gaura 14 argitaletxe Editargin, eta hemen gaude pixkat argitaletxe batzu gure liburuak erakusten, ezta, egun polit honetan. Oraingoz, jendea ikusten da, jendea mugitzen dela, baina noski euria egiten duena da jende gutxi ateratzea, badirude beratziak arte gaude, eta badirude, denbora pixkat hobeago izango dela atxaldean, gu optimista gara, betidanik argitaletxak optimista gara, orduan pensatzen du, pixkanaka, jende gehiago aterako dela, ez? Hori batez ere ferietan ikusten da, ez? Nork hurbiltzen da postura, eta bestetan liburu dendetan, jendea erosten du, baina argitaletxak ez dakigu zen nolako jendea, nolako adina daukaten, ez? Baina ferietan ikusten da, geroz eta jende helduagoa erosten duela, eta hemengo argitaletxak daukagu gure esango genuke gure salmentak, hor gaude, beti gutxi gora bera berdina saltzen, ez dugu bestseller izugarriak, baina bai egia da, gure osasuna ona dela,
ez botatzeko, esaten den bedala kohetea botatzeko, baina bai gaude lan eta lan egiten eta ferietara joatera, azokatan egauten, liburuendekin lan egiten elkarrekin, pixkanaka lortzen da gutxienez argitaletxeak egotea, ez istea, ez? Hori izango litzateke tragedia. Eta oraingoz, hor gabiltza, ez? Lanean. No, de los paraguas. No, pero así no. La gente entra con el paraguas como si estuviera en la calle. Los sitios se ponen encima del libro, claro. Gu argitaletxe independenteak gara. Ez gara talde izugarriak, multimedia taldeak, hori bakizu anunziatzen duela edo albistatzen dutena liburu bat eta aldu guztietatik saltzen dute, ez? Gu gara argitale txikiak, orduan gure tematika ezberdina da. Gure xedea edo gure esena ez da bakarri saltzea, noski saldu behar da. Baina askotan ateratzen ditugu, edo askotan ez, edo denetan ateratzen ditugu liburuak ez da bestseller bat izateko. Baizik eta lantzen dugu asko literatura, nork idatzia duen, diseinua, ilustrazioa, dena kilometro zero, ez? Azkenean horrekin lortzen dugu zer den kilometro zero, ez? Ilustratzailea, diseinatzailea, imprenta, maketazioa, dena hemen egotea, ez? Eta hemen egitea. Orduan, baita ere, generatzen dugu argitaletxeak lana hemen. Eta beste asko, argitaletxe izugarria, igual berdin zaie Txinan imprimatzea, edo ez dakit non. Orduan, hemengo argitaletxe bati liburu bat erostea, azkenean baita ere, Nafarroko marka egitea da, eta azkenean, gure lana, eskertzea, ez? Eta guretzat hori oso garrantzitsua da, noski. Jendea pasatzea, Nafarroko argitaletxei liburuak erostea, literatura ona dagola, bai historia, politika, fisika, kimika, poesia, denetari daukate argitaletxe nafartarrak, eta jendea geroz eta gehiago hemengo gauzak erostea, ez? Vale, sí. Bueno. Los dos últimos. ¿Te vas a realizar?
Mira, para que te enganche, yo lo cogería y si no, se te parece muy gordo. Uy, este papel. Ah, bolsica no hace falta, ¿no? Momentu honetan liburuaren eguneko azokan, txalapartaren postuan. Bueno, pues egun polita izaten da liburu dendak kalera ateratzeko eta liburuak jendearen gana hurbiltzeko eta bueno, jendearen gana gerturatzeko. Egia da gaurko eguna ez zaigula hain proposatera, euria ari du eta bueno, ez da egokiena jendea hurbiltzeko, baina bueno, hala ere pozik jendeak baduelako aukera liburuen gana hurbiltzeko. Bueno, egia da asko esaten dela gure ez da gutxiago irakurtzen dela, baina egia da ere liburuak oraindik ez baduela objektu bezala eta ez bere xarma hori eta jendeak estimatzen duela, ez garai batean hiltzat ematen zen liburua, duela 10 bat urte ez ematen zuen ja digitalarekin desagertuko zela eta oraindik ere ikusten da jendeak gustora hartzen dituela liburuak, erosten dituela, gustatzen zaiola esku artean izatea eta bueno, nik uste dut etorkizun ederra duela oraindik ere. Idudi gabe ez, azkenean liburuaren kate horretan bertakoak ari gara ez, bai liburuaren kate osoan zehar ez, bai argitaletxe, banatzaile, denda, autore, liburuak egiten jendeak eduki dezan eta garrantzitsua da jendeak liburu horiek eskura izan dizan. Vale, pero no mojarte. Es que te va a caer todas las goteras. Sí, es sí. A ver, venga. Ese es el cantante. Ese es el vertedero solidario Eta bestearekin utzik behar ¿Sobre piratas? ¿O sobre atrapados en el paraíso? Es un viaje a tratado de ortografía tenía que ser. Bueno, vale. Está bien, claro, siempre Bueno, pues entraré por el libro. Sí, pero Gracias. Matías, hace años, y luego tiene que llevar años.
Beno, eta honekin bagoaz, mila esker egoteagatik, hau kiriketan izan da, eta hurrengo batera arte.